Euskal Herrian kontu garrantzitsuak mailaren inguruan eta jatekoaz lagunduta konpontzen direnez, halaxe antolatu da lehen ikamizka euskararen inguruko hausnarketa. Hausnartu nahi dugu gutako bakoitzak euskara bizitzeko duen moduaz edo euskaraz bizitzeko ahalegin hortan eduki ditzakegun arazoez edo bizipenak azkenean konpartitzea eta euskara terapia moduko zerbait egitea. Euskara terapian gazteez gain esparru ezberdinetako aurpegi ezagunak hartu dute parte. Pentsatu genuen amupolita izan litekela, gazte jendeak mirestu ditzaken persona horiek izan bersolaria edo musikaria, kirolaria edo dana dalakoa, horiek euskaraz bizi baldin badira, gu zergatik ez? Gaurko ekimena egitasmoaren parte bada. Azaroan aurpegi ezagunekin grabatutako 6 bideo labur jarri zituzten sarean, euskaraz bizitzearen eta euskara bizitzeko moduen inguruko tertuliekin. Egitasmoa denentzat izan da interesgarria. Baina niretzako garrantzitsua da, batez ere sortu didalako horrelako refleksio bat egiteko aukera, ez? Erreflexio bat bai egin beharko zala, zelan erabiltzen da, zelan politizatzen den euskara, ez? Antolatzaileek gaurko honetatik ondorio batzuk ateratzea espero dute eta horrekin batera jarraipena izatea. Ekimena bera gustatuko litzaiguke beste herri batzuetara eta euskararen nazioarteko eguna ez dan beste egun batzuetara ere luzatu ahal izatea, beraz hasiera besterik ez dela esango genuke.